Bai, kaixo, egunon, deno. Irea. Bai, nire... Zapatzen dut eta... Ez ez, Bale. Eta berriro zapatzen dut. Bueno, kaixo, eta egun denoi, ongi etorri. Egunon. Bueno, lehen zuzenekoa, oiangukoa. Bai. Hala ematen dit. Kontara ere animatzen gaitukela. Bada, ez dakigu nola entzungo zaigu, nola ez zaigun entzungo. Saiatuko gaitu galik eta horren egiten. Sentitzen diagu, baina bueno, euskara hutsen izango da. Eta... Pala hori? Zuaitz. Pala hoi. Barkatuko diguzu, baina bueno, arazo txiki batzuk izaten ari gara. Imanol. Paletako bate izorratu Imanol, bestela... gaude, así que... Beste bat bauke? Utxarte txiki bat. Bueno, atzera zuekin gaituzue,
Ez dakigu oso ondo entzungo den, baina tira. Lehen arazo txiki bat izan dugu, Amaia Irazustabarrenari pala bat hausi zaio, eta bueno, aldaketa horretan laguntzen ibili gara. Osatare lanetan, gaurkoan Oianguko bikide, Aitor Otegini alde batetik eta Azari Andonegi bestetik. Gaurko lehenengo partidan, Gorriz, Garbine López eta Amaia Irazustabarrena. Amuntzetik, hori da. Sailkapeneko lehenak geratu zirenak, joku ona erakutsiz, baina azken partida galduz. Eta bestaldetik, kantzo bakarraren mesedetan, Iruñako empatea izan da gero, aldeko izan zuten Arkine eta Enarak hildo diote aurre. Dakizuen bezala, bigarren partidu bat izango dugu gero. Amaia Zubeltzu eta Leire Galdos izango dikegu. Aroa Torres eta Irati Alaban aurka. Eta arratsaldean partidu gehiago, ez? Olaberri Elite. Finalerdik izango dikegu. Eta hori dena, zuzenen ikusteko aukera daukazu da. Hor ere, mutiletan ere, gaztetxoak, paleta larruz, promesak, seniorrak motzez, ikararizko espektakuloa bizitzeko aukera ekiko dugu. Gaur goizean. Bai, indi, gorriak. Bueno, eta Oiangutik, partidua hastera goazen honetan, gure babeslei eskerrak eman besterik ez dago. Hor Kliri urte guztian babesten digulako, Sibonei Estetika Zentroari bereziki txapelketa honetako babesle dugulako, eta Ordiziako udalari txapelketa hau beraie gabe ezinezkoa balitzeko. Eta besterik gabe ematen denez, ja hasiko gea. Atzearik ingo jo, bai. Sakea Gorri. Eta lehen tantoa ere bai. Hasierako urduritasunak eta ikusten da neskakeak ere bere tentsioa eragiten du eta azken urduritasun horiek denak azaltzen dira. Orain arte edarki peloteatu dute, baina partidan hasten denean tentsio hori, tripan izaten duen tentsio hori azaltzen da. Ezkerretik ondo, biak. Enarak ondo duten eta Amaiaren kalidadea zeitu nik ikusten zaigu. Jokaldi bolita bota du, baina ezin. Ondo. A ber, partia politik ikusteko aukera duko mintzat, eta berdin du, garrantzizkoa, azken olako txapelketa antolauta. Bai. Ikuslea behintzat etorrean partidu gozatzeko aukera egitzeko, eta jokaldi politiekin eta txalo zaparra batzuk egin da denak ere guztorago. Zer guztik ikusten dituzu gaur urdinek? Ondo, Enara ondo ikusten dut, ondo sartu gara partidan. Eta ekipek ere, orain lantxarra ditu, baina oraindik ari dira, beroketa partidu hasiarren. Hala ere, esan behar dugu jokuan dominatzaileena agian Amaia bera dela eta Amaiako esperientzia markatzeko gaitasuna badula. Gaitasun hori baliztatzen badu, bere aldeko jartzeko
izan dezake. Ligaxkan ere horregatik gelditu dira lehen postuan eta Bai, tira, galdera egin dizut, tanto bakarrez sailkatu direlako urdinak, Ez da besterik. Egi esan, bigarren talde hori nahiko borrokatua izan da. Oso estu junda. Azken partidan ere Ane Torzeta eta Ane Agirrek ere ikarrezko partidu egin eta eskuan izan zuten sailkapena, baina tamalez haize eman zeten azken tantotan eta 29-34ko markagailua 34raino berdintzea lortu zuten eta 34raino berdinketa horrekin gero azkenean irabazi zuten arren sailkapenetik tanto bakarra kanpoan gelditu ziren 3. postuan. Lastima handia ze ikarrezko partidu ikusi genuen. Galdos eta Maio zentzenen aurkako hau da. Eta beste falta bat. Bueno, poliki joango gara, ez? Neurri hartzen. Txarroketa bezala, ez da? Lehen partidatik honuntza bastanteko horaka da. Nahiz horandi bauten ze ikasi? Bai, gehiago da pelota ama ez iztearen bildurroiek eragiten dira azkenean hutsak egitea. Batzutan pelota pixka gehiago eskaintza ere komeni da. Eta altura bilatzen dute askotan pelotaren desplazamendurako, baino duten indarrarekin batzuk behintzet azpitik ibilita ere oso ondo moldatuko direteko. Hori ere buruan beti dutzatzen da, ez? Ikasteko duten gaietakoa. Erorikoa horrein. Kaminik hartu ez badu, bastante. Bai. Txirristak hor, dago lakantxa dirudi bai. Ez baina. Beste falta bat? Beste falta bat. Agian pala aldatzearen arazotxo hori eduki duenez, orain palontara egokitzeak ere... Konfiantza falta kontu hori, ez? Taimin hartzeko garaian, arintxoa da palau eta horrek ere eragingo dio. Sake hau ederra, amarretik errezteik gaina jo du. Horre narak, horre egin behar du indarra. Horre egin behar du, nagusitasun horre erakutsi behar du. Partiduari utxine bali badiote, jokuan ekinek asko astindu eta enarak tanto aurretik hartzen duen ez du askatu behar. Baina bere jokuko bere gakoikan nagusina, aire hori da, ez da? Bai. Hankak bizi moitzen ditu, azetik aurre harrapatzen da pelota, min handi egiten du. Gertatzen dena da, ikusten zu bezala zer rekurtso erakusten dituen Amaiak eta kanto bikai horrengona, bai. Hasi dira berotzen. Alde osatik Amaiak ere bere alternatiba egiteko Garbiñerekin batera, konfiantza ematea tokatzen zaio Garbiñeri. Garbiñek agian esperientzia hori falta du, Amaiaren esperientzia hori falta du. Bai, hemen ikusi ezako, ez? Amaia 84an jaioa, 30 urte. Bai. Garbiñe berriz 2003koa, ez da? 21 eta handik, Postura politeko nesa da, ikusten ezen bezala, ezker eskubi jatzen dena. Gazte xamarra esango du, ez da? Oraindik balarruzko paletan ibilbidea motxagoa du, eta hori ere nagaritu egiten da. Frontoi orduek esatzen deneran, jokoa ere hobetzen joten dela. 8-6, momentuz nahiko estu. Konfiantza pixka bat hartu duen saketik. Luze atatzea da garrantzitsu. Luze atatzea baldin bazu, eta paretera, bine asko egiten daia. Ezker polike hor enarak. Badatoz bai. Eta ez du gauzak.
ekin ere luze sakatzen hasi zaigu, ja. Bai. Konfiantza esan duguna, ez? Hogandik izango ditu. Faltaren bate beste, Atema galduta ere luze ateatzea gumarro, eta konfiantza. Hortik enarari pelotan bat eskaini eta nik uste zoruan ere pizkatze guztak hor daula eta orduan behintzat hona egin da nahi izatea askotan da baino gehiago kasuetan. Bueno, gorrien lehenengo demora. Amaiak jokaldi egin nahi izan du hor zabalean, ikusi du utxunea zehola eta eharra bota dio, baino oraingoan txapadera gutzaio. Bueno, eta neskak pixkat antzan ikusten badituzue ez larritu, momentuz onargarri dago, baina tira. Zetasun arazo batzuk izaten hasia gara. Euria, hotza, aldaketek zetasun efektu eta hortan horrentziko biotalekoak, bueno, nahiko respetatzen du, baina urte guztien hemen ibiltzen gehanak, badakigu azkenen hori zen ezetasuna gutxitan hartzen dola, baina egun batzuk izaten die, negu alden abendu garaien izaten die, Senegalen, ageren ez, partidoetan ere, hala egokitu zen. Ondo garrin, defentsa lanak egiten eta pelota atzeratzen. Nara, barruti jokatzen. Eta bigarren motean eraman du. Ofizioko tantoak izateikukok. Konfiantza gutxirekin ikuste dute enara lurrean. Tira. Ez doan gehiagora eta txukun jokatzeko moduan diren. Ondo ezkerrez. Eta Amaia asintzen, Hortik dominatuko du jokua eta aukerako pelota utzi dio, Garazi ere jokaldi ona. Enarak altxatu, baino zabalera. Utxikati baldin bada ere. Amaia bosterdi zeien sartze baldin bada, gauzak oso komplikatu jarriko zaizkio horkari. Ze jokalde bota duen, baina oraingoan ere txapa
lehendabizikoa Zabalean eta bigarrengoa Txapan. Haize pixkate kontra izan dute guen konta, baina bueno, hausart, enara, hausart. Bere izaera ere hola da, Bueno, eta enarak badaki arriskatu egin behar duela pixkat, ez, Amaiaren joai aurriteko. Eta Amaiari pelota bost inguruan utzi ezkero, badaki baita ere aurrelaria da izatez Amaia eta behar bezala amaitzen gutxik dakite. Denbora bat. Minutu bat erabaki tekniko batzuk hartu beharko ditugu, ze ezetasunak geroz eta gehiagora doa eta inork min hartzerako pixka bat gelditu egingo gara. Itzaldu.
Utxartaren ondoren berriro ere bueltan gera, azkenean ezetasun arazoak pixkat moldatzea lortu dugu, eta, bueno, agiri honez jokatzeko modu behintzak jarri dugu kalifazioari esker, eta zorionez partidaz gozatzen jarraitzeko aukera izango dugu. Bai, bueno, konfiantza maila bain nundaun, lehenengo bi kuadrotan badakigu, handik ezetasun apur bat badaola, baina, bueno, ziurrenik ja entzungo dituzue nesken zapatian zaratak, bueno, neskak gustora daude heltzen dute, garrantzitsu hori da, ez? Haze pelotaka da, eman du. Epaiak txartzat eman du. Ez, ona. Ontzat eman dik. Mala ona, bai. Mala ona, bai. Mala ona, urdin, bai. Urdin eman du tantoa. Bai, guk ere ala uste dugu eta uste dute asmatu indula. Ondo. Berdinketarekin, partiduaren bigarren zati izan da ere, Utxartaren ondoren ere, neska aktibo daudela erakutsi dute eta, pelotan ibiltzen ari dira eta ondo. Ikuslek ikusi izan dute berotzen ibili direla, baina tira, orain berrez ikusi egin barkoa, ez? Erritmoa nola amoldatzen dien eta berriz partidu baten bigarren hasiera hau izango da, ez? Bai, Utxarta beti dira polada honan ibili eta gero baten, moztu iten, adrenalina bera jetxi, behiz aktibatu barra. Oztu, berriz berotu, pegapala berriz egin, bai. Horrak aso esperientziak gehiena duenak, aukeratxoa, ezta? Bai, hori da, eta gainera kalefazioaren pean jolasten ari dira orain, ezetasuna dela eta horrek ere buruan ere beroa eragiten die, eta sensatzeiek ez die ohikonak izaten frontoien, da horrek ere eragin txiki bat ingo die. Ikusiko dugu, atzeratzen nahizago jaialde guztie. Baina tira, atzeratzen nahizago jaialde guztie, baina tira. Hemen jarraituko du lanen, arratsaldeko 3 gertu izan arte. Gaurkoan berandu isago bazkaltzea tokatuko zaigu, baina tira. Gustora. Tanto peloteatua. Barkatuko diguzue tartekako isilume hauek, baina oraindik gauzatxo batzuk baditugu kudeatzeko. Dena bere onera etortzen ari den honetan, saiatuko gara zuekin egoten, partidaren nondik norakoak eskaintzen, baina tira. Bai, azkenean gure honetan berri dira eta... Generaman, 18-15. Eta gorriak abantailatxo hartuta. Amaia aurrelari izan da, atzetik ateratzeko batzuetan moxamar gelditzen da. Baina, gero jokun ez zer nabaritzen eta... Ekin ere aurrelaria izatez, baina hala hondiko neska da eta ikusten duzu ez. Ezkerrarekin ere ze elegante jotzeko aukera dauken da ze luze bitzen duen pelota. Narak aldiz mugikortasuna handia dauke eta, gardin orain, egurrean. Saiatu baino, pasa ezin, buruz gain. Ez da jokoan, gara bere nagusitasuna gutxi nahi, baina atzetik ordu. Amaia bere kalitatea erakutsi du, ederra tantoa. Enarak aurrean jokatu nahi du, badakielako agian badituela gaitasun onak aurrean jokalde egiteko, baina kontu zibili behar du. Atzetik Amaia begira duelako eta Amaiak arrisku handia dauke pelota bat aurrean mantxo xamar utzi ezkero. Gainera aurren jolaste dezunen beti pelotak iritsi zaizkizu.
aldiz atzetik aurre etortzen zeanen, abantaia handiago gezu, ze jokaldi ikusi eta denborarekin aurrerantz bideratzen zehalako. Orduan, Amaia bezalako pelotari pixka bati, horrelako pariak, aldala gutxi. Garbine ere txukun. Garbine, esan nizuke, utxartea baino hobeto, utxartea aurretik baino. Begira horren ere. Ariela jokatzen garen. Bai, arriskutsu dago Garbine ere. Eta biko gorriak aurreko joku horretan asmatze badu... Urdinen lehenengo utxartea. Gogoratu gorriek lehen bat eskatu dutela. Berriro ere ekin diote jokari, ea Garbine ez ezker polita. Orain aukerako pelota du. Moztu baino luze xamar, Ekinek pelota txekoa moztu, oso ondo. Maia eroso, Bai, Ekineren alak, horre egin behar du, mina. Ekine dauken alorrekin, atzean pelota jarri behar du, askotan. Eta Amaiaren sortez egindako tantoa, baina pala jarri du, Sortez egina, bai, baina indarra sartzen da, Bai. Baina badaki, behar ditu ditutila. Eskubutuk zondoa. Bai, gorputza ondo kolokatu, dana. Eta kaso Garbine ikusten dut pixka bat oain justu kale indo, baina utxarte, ez eta sonagatik izan dugun utxarte horren aurretik laukoteetatik gehien indona gora, Bai. Nik ere egia esan, orain Ekine ere ondo ikusten du jokun, pelota bere joku ateratzen, esken datxoa da egiten du, baina Enarak ere lagundu behar dio eta Enarak pelota aurrean darabil eta batzutan alde izan arren, nire ustez gehiago atzeratuko balu eta Amaia atzerago erabiltzea pelota astintzen ibiltzea lortuko balu, berei mesedetan jogo litzake. Bai. Amaia horreko... Lehenengo 5 kuadrotan min handi egiten dugu, badakigu. Eta urdinentzako partidako gakoa horrengoa, Amaia bostetik atzea mantendu, ezkerrekin jokatzea behartu. Bera. Garbine dago. Eta... Ausart, eroso eta kriterionarekin jokatzen ari da bai. Gogoratu gaina Gasteiztarrak duela gutxi hasi direla, Larruzko paletan baita ere. Amaiak baditu urte batzu dira jokatuak Larruzko paletan, baina bestentzako aurreneko txapelketak izango die eta joku maila oso txukun erakusten dute. Asmoa urrutik ikusi zaio, ipaketa egin nahi zuela Garbinek. Hartu xamarratea zaio, pelota hau baxuxogoa da, esango dizuke baita ere. Eta ze pelotak eraman dituzten. Eta
Ederra. Bate egintzera asmatu du, azkenerako. Bai. Eta enara, hotz dagoela iruditzen zait, utxartu. Kostatzen ari balitzaio bezaila jokuan sartzea. Gorputzarekin laguntzea ematen du ez, eskumutur honekoa izan da, badakigu eskumuturrarekin formak ematen eta pelotak zentzua ematen badakila. Horregatik esaten izan, ze akaso bera da, ez? Atzetik aurrera, igual Garbine baino ritmo gehiago sartu behar lukena, jokun gehiago agindu behar lukena, eta mini egin, ez? Eta guaintxe nabari diotena, guain saiatu da, beti ez ateratzen. Baina ikusten dutena pixkat hotz, tautxago, jokuan sartzea kosta. Bai, agian ere oraindik ezetasunaren kontu horrek ere hankak behar duen bezala jartzen ez deuzten eta horrek ere eragin bizaioke ez. Baina atzetik aurrera jokatu behar duela Garbi eukita ez aurretik atzera. Aldiz Garbine... Ekinek aldiz, joku bolada ona duela Garbi du eta agian bere une izan diteke. Baina... txapak lagun, gorrientzako beste tanto bat. Astindu pelota Ekinek. Bai, Ekinek inugo zalantzari gabe pelota astintzen indar hori askatzen behar du. Eta ezkerrarekin defentsa lan ondo atera, eta bere funtzioa ederki baino betetzen du. Garbine jokaldia, Ekine baita ere maila bertan du, eta orain Ekine aukerakoa, baino berandu iritsi zaigu. Berandu iritsi eta izan ere... Ala jartzeko garaian. Ekinek ere badu, hori altxatzeko eta gehiagorako ere gaitasunik badu, zalantzik ez daukagu, Baina nioen berez. Orain hasi da enara astintzen ikusten da, jokoaren aldaera. Begira zeren egoki egiten dituen gauzak. Nioen berez oso egoki saiatu dela enara tanto atxokoa mozten. Baina maila naiz eta berandu iritsi. Oso jarri, palaren erdian jo, enpalau, pelota mugitu. Badaki pelota hori altxatu behar daula eta orduan pala ere goruz jarri behar dela eta Ekinek ere saietu arren, plano jotze hortan, bera juntzaio. Eta enarak egin du puntutxo bat gora, hori da, enarak eta egin beharreko joko hori. Hori da, esaten izuna. Azkenean atzen eukitzea garrantzitsua da, bai da. Aurreko jokaldiak egin aurretik, amaia atzera bideratu behar dute, bestela... Ala handiko bikota da, urdina. Hori izaten genuen, pizkate tarteak iriki eta jokuan asmatu. Amaia atzeko kuadrota mantendu eta Garbineren gain utzi ardura. Badatoz, urdina markagailura. Eta horrekin batera gorrien zalantzak ere badatoz. Gorriak ere bere burua ez dutzen ikusten dute, ikusita pelota luze jokatuz aukera gutxiko dituztela aurrean nahasteko. Garazi ere badago, Garbine ere badago barkatu. Jokatzeko goraekin eta hauzar badin. Enararen emana. Meritu askorekin baino ez du altxatuko errebotea. Eta hauxe askatzen deneana Enarari eta Amaiak nabaritu du. Utxartea askatzen du. Badaki ez zaiola joku hau komeni eta guk ere gure babesleei tartetxo askainiko dio.
Bueno, eta bueltan gaituzue, jokoarekin berriz ere, ekin esakera, Berdinketaren bila. markagailuan gerturatu dira. Nik uste dut bi bikotek oso garbi dutela zein den beraien jokoa eta nun egin behar duten min. Baina enara gauza garbi du orain atzean eta berriro ere Amaiari dana komplikatuz. Amaiak agian aukeraren bat izateko pelota horiek aire bilatu beharko lituzke. Eta arrisku eduki pixka bat atzerago Nean ikusi den bezala, aire hori, azeari, 10 kuadroan zegoen, Dai, baino Garbinatzen denean derrigorrean egin barreko lan ari. Garbinaren joa. Bueno, aurrelari pixka animatzen azitzaizkigun. Jokuan pixka sartu eta partida politia ikusi ditugun. Bai. Hau ere polita dijoa, Bai. Iparetatxo batzuk, ikusi ditugu txokoan moztutakoak, defentsa lan honak, errebotea ere jotakoak. Pena puntu bat hori, ez da sunagatik tarte bat hartu behar izan dugula eta kantxatik atera. Aberria, beste jokaldi bat, txokorruntz, esikituz eta oso ondo Garbiñe, oso ondo. Etzen pelotarreza, Ez, Garbiñek oso ondo jarri du, azkenean botea jo eta paretan hiltzera bota du pelota. Eta horrekin, Orain ia eta hasi ginela txapelketarekin, Bai, Garbiñek ere gora egin du. bai, desente. Azkenean hasiera batean goma modalitatean ohituta, eskumuturretan agian akats gehiago nabaritzen zitzaien indar hori, eskumuturren izan barreko indar hori ez da zuten erregulatzen, baina egun ja, ikuste duzun bezala, enpaleak eta askoz ere gehiago landuta dituzte. Eta Gasteizen ere entrenamendu txukun eta onak egiten ari dire seinale da hori. Aroa Torres da ibiltzen dena gehienetan, baita ere, entrenatzaile eta jokalari bezala. Eta talde politia dute gasteiztarrek jokamolde ederrontaz gozatzeko. Eta gorrien beste bat. Baina zintzen. Bai, hor nahi dudez, Amaiaren esperientzia ikusten da, pelota txokoan sartu aukera duena jetxi eta hor mine egiten du. Eta Garbiñek ondo lagunduta badoaz berriro ere. Azkenen besteek luze gotzea ez baduzu nahi, zuk jotzea ere garrantzitsua da. Aukerako lehen pelota aprobetxatu ahal izateko. Bai. Ez da, ongi jarri oraingoan. Enara. Ez. Txosta ikutu du baita ere, eta txostak ere pelotaren botea ere murriztu egiten du eta beak atzerago espero zuen. Hogeita bederatzi, 25, azken tantotan sartuta, gorriak. 24-25-etik ere txakalalditxo bat ez, baino gorriek jokumaiaren egoerak eragin duena iruditzen zait. Atxere dena buru askorekin eskatuta eta alternatiba bilatzeko lanean ari dira, ze jokaldi ederra, iritsiko da ez, ederra bi gainera. Arriskuak hartuta, baino kriterionarekin botatako dut. Bai. Alduenean jo. Ezin duenean aurrean bilatu. Bueno, finalean sartzeko. Derrigorrean egin beharreko lana. Baina orain nik berriro ere atzean kargatuko nuke jokue. Amaia arrisku handi badala badakigu, baina hala ere atzean mantentzea derrigorrezko eritzen zait, partida altxatu nahi badute. Ezin altza ekinek. Hogeita azken 5 tantotan sartuta dira gorriak. Kaso utxarteren bat eskatu behar lukete urdinek. Bai, nik usten dut orain dela unea. Nik egoiki iritzi diot. Batez ere, Amaiaren joku maila bat ere kale zakatu zitzunerik eskaini ez eta horrek beste guztia ezigitzen die beraien honen ematea. Eta horrek
Garbine ere ondo dotek ere egiten du aldetxo hori berreskuratzea, 25-24tik, 31-26ra. Eta, bueno, gu berioen bezala, norbaitek entzun gaitu, denbora eskatu gaitute urdinek. Eta une erabaki horrela iritsi gara. Oraingo Uxarte honek markatuko du gehien bat, tanto zeinek egiten duen partido sartzeko mukoa den, edo ja erabaki horiek hartzen diren eta Amaiak lehen aukeran. Beti bezala, Tanto alde. Amaia oso kirolari irabazlea da, hori garbi ikusten zaio, ez? Edozein txapelketatan bere maila bukerako tantoietan beti finduta edukitzen du eta akatsa gutxi egin, pelota astindu eta ondo aktibatuta egoten da. Bukerako tantotan bostata egiten zaio tantoa Amaiari. Ligaskako azken partia galdu zuten, baina tira, beste biak erroz irabazi eta zerbaitea dira, ezta? Garbine oso sentitzen bada, Garbineko ondo lagunduta, horariko honetariko. zalantzik gabe. Itzala ere badu, azkenean joe kurrikulum luze horrekin. Eta, errespetua sartu eta errespetua sartu arazten du, ez? Joku mailarekin. Eta Garbine baita ere, hau sart eta baitu Ekinek ere ez du amaitutzat eman partidua eta denarekin jo. Baina azkenean Garbinek ere bera nor badela ere erakutsiz, ezkerrean sartu, angulo asko hartzen du hori goiti bera eta irristak horra den momentu honetan zaildu egiten dira ezkerreko pelota horiek. Azken tantoa. Ikusiko dugu, partida zeinen alde eroritzen den. Momentuz gorriak aurretik. Eta partiduko abantailari gandiena, 8 tanto. Horre tantoa. Ekine jokatzeko dagoela ikusten da, hala ere, pelota astindu eta gor, gaitasuna handiko neska dela. Ezkerrarekin batzutan dituen akats horiek pixka zuzendu ezkero, baina ikusi behar dugu azkenen aurrelari atzelari jarri eta lan asko atatzen dola eta indar asko sartzen diola. Beti ere eroso bada, aurretik ibiltzea aurrelari izan da. Tira, genituen pelotarietan indarrik gehienetarikoa zuena zen. Bai, dudik gabe, Ekinek atzetik astintzen joan orain ikusi da bezala. Bere pelotazak dizia berezia dute, hori garbi dago. Aurretik atzerutz jotzea, ez dizut esango errezadanik, baina, 10. kuadrotik jotzea baino errezagoa ziur, eta 10. kuadrotik ere 8eraino botatzeko gaitasun egitzea, Eta nantxeko horren akatsu batzuk. Bai. Nik usten dut partida amaitu nahien txokoan amaitzeko beti egiten duela auto txiki hori, ez? Beti bilatzen du txokoko akats hori. Orain txegertatu da. Partida amaitu. Kontarrean espero etzen falta hori. Partida ederra ikusi du gala ere,
lauek ze jokatzen duten da, ze jokatu dezaketen erakutsi dute. Eta, bueno, akats, partidu txukuna ikusi dugula iruditzen zait, eta nortasunez jokatutakoa izan da, Garbine eta Amaiaren aldetik, eta Ekinek eta Enarak ere eutsi diote, zati handi batean, baina Amaia eta Garbineren 25 lauko utxarte horrek konzentrazioa eraman ditu berriro ere, eta gauzak ondo eginez merezitako garaipena lortu dute. Baina, ze. Orain utxartetxo bat egingo dugu, nahiko luzea, 10 minutu utziko dugu bigarren partidako pelotari berotzeko. Ondoren, Zubeltzu Galdos, Aroa Torres eta Irati Alaba izango ditugu bigarren partidako finalerdia jokatzen. Momentuz gogoratu, Lopez eta Irazusta Barrena finalean izango ditugula hurrengo larunbatean eguerdiko 12etan hasita.
Bueno, hasi da berriro ere Bigarren partia. Bai. Ederki hasi baita ere. Azkenean hemen Leire da pieza indartsuena agien eta berak markatzen doinuan igual dantza egin marko dute beste hiruek, ez? Ba, ea ze pelota hartzen dituen Leirek eta horren araberako izango guztia. Azkenean, badakigu Leirek ze doa dauzken. Baina besteek bai Aroak eta bai Iratik beraien aukera egin beharko dute eta jokoan aurrera egin, pauso bat eman eta deseroso jokatu dezala Leirek, ezta? Momentuz Leireren nagusitasuna ikusten da. Joz eta pelota astintzen duenen min asko eginez. Aroak eskuin bikaina du eta erritmo asko koneska da. Beak eman behar dio alternatiba biko urdinari, ez? Azkenen atzetik lan asko pilatuko zaio Iratiri eta ahalik eta ondoen atera beharko du. Baina Aroak hor dauka gakoetako bat, dala aurrean nagusi bihurtu, tanto eutxi eta tanto ez askatu. Orain saietzen ari bezala. Amaia ere hori dabil eta Amaiak ere arriskoa du, eskubi itartzera duelako. Eta gauza izaitzeko prest da direla ikusten da. Pelota astintzen, egurrean, baino oso ondo. Erantzun bikaina eta azkenean Iratik ere ezin eutxi abiadura horri. Egi esan lehen ikusi ez dugun abiadura ikusten ari gara Leireren bi besoetan, azkenean bai dauke gaitasun berezi hori, ez? Azkenean pelota nahi duen lekuan jartzez gain, abiadura ikaragarria ematen diola pelotari. Barkatu, kamararekin arazotxo bat. Eta bueltan da. Defentsa lana ere ezkerrarekin goiti zen errez eta orain txokan itaitze guztiarekin jetxi baino asmaten dio. Amaiak zulorik handiena hor dagoela, ezta? Amaiak hausa hart aurrera egin eta kikitza ez dela erakutsiz hortxe dago, ez? Hori parez pare jokatzeko prest. Berriro ere, pelota ondo utzita, goiti bera. Zaila dau, baina berriro ere ondo altxatuta Amaiak. Defentsako lan hori ere ondo eta azkenean Aroak utxa egin du. Ezakit, hanka begiratuta, ezakit eroso den edo ez, zerbait gertatu zaien. Osto arraro emate egin digu, baina ez dela badirudi. Kale indone. Kontu. Dueltzu baldoz, oso tanto bat gehiagorekin. Heroiko hau, bat hartuta. Amaiak errebotera sartu hartzen pelota, oso ondo. Zeien errez egin ditu gauzak. Kantxa guztia betetzen dute ez, Aitor, eskek. Frontoiak berrogeita metro ditula. Eta, gure arteko ikamikak ere izan ditugu, baina nesketako gehienek pelotariziagoarekin ere jokatu aldutela. Bai. Egokitzapen bat egin bat zaio, baina pelotaren hotxa eta txista ikusita, pelota egokia direla iruditzen zait, azkenean errebotera sartzeko gaitasuna dute eta joku polita eta horrekak ikusteko aukerak egiten ditugu. Hor ere aukeran izaten dira, pelota bajoak ere badituzte zestoa. Txarkat, horiek eskatu.
joan ditugu berriz laurak. Gorri-gorrian beharko dute. Zer aldatu, momentuz Urentzu eta Galdosen duten erritmoari etxezik agabiltzen. Gara itxarra dira, oraindik 35 parte handia dago. Baina ja da tantuko aldea. Begira, hori da egin behar duena. Aroa pelota luze eta leire ere urruti erabiltzen behar du. Leire pelotakabak urrutitik min gutxiago egiten nahi dute. Horrela ere, leire hori. Motxa jokatzen duen hori oso motx jokatu behar delako. Ezin duzuna da utzi berari iristen eta eroso joan. Baina, Sakatzen ere uste zaio. Jokatzen ari dela. Ketetik ator, kabizia ditu. Baina golpe ere, oraingoan bezala, errebotera inoko golpe ederrak ere ematen ditu, Trinketista izera izan arren. Trinketista, baina Bizkaian ere txapeldun atera zen Amaiarekin eta Bai, larrotz esperientzi luzea dauka. atzelari zela Frontoiko modalia ezberdinetan. Eta Gomaz aurten bertan atera da Gipuzkoako txapeldun, anekeretarekin. aukeratxoa sortu zaigu. Eta lehen tantoa. Bueno, lehen. Aspaldientan lehen aurrilientzako. Xakearekin asmatu, bigarren pelotakadan ea zer egiten duten gorriek, eta bai edo bai, jokoaren iniziatiba beraien alde jarri behar dute urdinek, ahalik eta azkarren. Baina, Zuk esan duzun bigarren pelotaka hori, leire gaur uste dut ez dagoela txatxik. Entzat finalean agotea garrantzitsua. bai. Izan dezakela, ezan. Nik eta hiru. Gai agorri eta jokuare bai. Momentuz, Beire Galdos astintzen. Xakere luze, errez jokatzen du. Azken nomalia honetan pelotan paratzea. Zidala batu. Eta legez baldin da oso teknika. Zerona, bueno, ikarra ditzen zen, hori astiak ez den dela. Minak zalantzan, pilota aldatu ez. Bila atera behar dira. Baina, Xakearekin eroso egungo den pelota bat behar dute. Justoan badago bat berria eta koskorra dena, eta uste hori aukeratu dutela, baina ez dakit Xakearentzat ere oso egokia den pelotari. Aurrean joko gehiago bilatzen. Hau astintzen, asmatuko duela. Baina agian, Aroaren estrategia aukerarik ez ematea izango da. Aroak astitu besterik ez da egiten, jokaldea bota beharko denik izke. Hori da, hori bai. Jokaldiekin hasi eta amaitu. Begira ze pelota altxatu digun oraingoan Leirek. Erosoa, bigar gogoz. Asko gogatzen. Amaiak ere ondo laguntzen du. Hortziraino astintzen pelota eta estudioarekin indartzu ondo enpalatzen, biko gorriak utzunerik ez duela ematen du. Hala ere, irati eroso, defentsan, Eta lan ona egiten bai. Tanto gorra. Eta azkenean, Ameari gora etorri zaio pelota bajo izan arren gora etorri zaio eta ezin izan du zuzendu.
bai, iratik defentsa ona erakutsi du. Eta aurreko partidetan bakatu dizena gaizki jarri dugu, aurreko finalertietan gogoratu irateke partia bikaina bakatu zuela. Zelkatu dira Aroa eta azken partida mintzat defentsa handia, lan handia, pelotakada gutxi galdu eta sendo agertu baitzen. Gaur ala ere Leirerekin, gaur beste zailtasun batzuk izango ditut arteko. Hauek aurreko pelota aukeratzen dute berriz. Bai, ondo joan zaie eta nik uste dut ezentzu guzti daula ondo dakizu pelota horrekin jarraitzea. Batez ere ikusita marka joan aldea ateratzen ari zehala eta... Aroak ere... Begira, min egiteko gaitasuna duela erakutsi du. Nahiz eta sakean ondo asmatu den Leirek, Aroak ezkerrarekin zortziter dira. Ikusia eta horretik zen. Zeukan idatzi dugu gozte esatea. Berriro ere, indarrezko pelota. Plakate gotxa ere desberdin sentitzen da, ondo asmatzen duenean, enpalatzera. Bai. Hau agian bestelako izan da, baina aurrekoa Amaiarena abiadura handian atera den pelota. Eta urdinak ateratzen hasi dira. Horrien utxartea, Amaiak badu arazoren bat, eta guk ere tartetxo egingo diogu gure babesleetako batik. Hotza pasatzen baino ez. Beno, eta utxartaren ondoren ze ikusiko dugu Aitor? Erreakzioa jarraituko du urdinenak edo berriro ere gorriek nagusitasuna? Momentuz motz. Gorrien tanto bat, nik uste dute utxartea gehien batea Amaiak eskatu duela. Bero gailua jarraitu ezetasunari aurre egiteko eta berozuela. Nik uste dute gakoak oraindik ere Leire galdosengan ditugula, ezta? Leirek eskaintzen duen joko mailaren arabera, partidak alde batea bestera egingo du, momentuz dirudienagatik. Sakea mo, eta gero bestea bikotea arabarra.
aroa momentuz ondo, pelota astintzen, baina akaso jokuan ez du bilatu bere Bai, dominio hori ez du azaleratu ez. Beste partidutan ikusi dugun aroa hori ez, eskubiarekin asko kargatzen hartzeko inguru guzti hori eta gero gaina ondo definitzen, hankaz bizkorra eta guzti horiek ez ditu landu eta orain aukera baditu, baina orain badu aukera. Aprobetxatu barra dauzka. Pelota zaila altxatuko du, ez da iritsi. Iratik. Nik uste pelota berri ate dutela biek, azkenean erabaki dute pelota berri motel horrekin ibiltzea, tanto batean, eta Leirek ere motz atera dunez, erabaki du aurreko pelotara itzultzera, eta joko sensazioa berriro ere berreskuratzea. Egoki. Azkenean markagai. Horra den dio behintzate Iratiri? Ai, eta beste hau ere. Hasiera bikainari, orain... Bote kaskarra eman dio. Bueno, urdini mesedetarako ez, azkenean urdinek behar zuten pixkat partiduan hastea, zalantza sortzea, eta nahiz eta beraiek ere ez duten momenturik onena, behintzat lortu dituzte gorriak partidutik pixka bat dinamika hortatik ateratzea. Eta, sakez eginiko lehena. Irati alaba Gasteiztarrarentzat. Irati indar hondiko neska da. Eta Gasteizen entrenatzen dute frontoi asko azkarrago eta bajuagoa bihurtzen da. Eta horrek hemen jokatzera moldatzera kosta egin ditekela irudika genezake. Baino, lehen jardunaldian hala izan zen arren, irabaztea lortu zuten eta gero egia da bere joku maila asko igo dutela. Lehena galdu egin zuten, ez da? Lehena galdu eta aurrengo biak irazi? Amaiera Euskarraren aurka? Bai, ados bai. Azken biak irazi? Azken biak irazi dituzte bai. Markatu. Eta emaitzetan hori da, baita ere moldaketa hori, ez da? Lehenean pixkat kosta egin zitzaien, bai da egia. Finalistak diren Amaia eta Garbineren aurka galdu zutela. Baina tira, hurrengo partidetan maila gehiago erakutsi zuten eta badoaz, poliki. Bai, bide egiten. Gutxinaka. Eta hauek ere badoaz, partida erditik aurrera, oraindik ez, baina partida erdian bai. Ikaragarria, errestoa. Ze ausardiarekin jokatu den tantonetan aroak. Agian beharrezkoa baita ere, baina bera ere partidu irazteko prest dagoela erakusten. Aroa bera ere trinkedetik dator, posturak nabari zaizkie. Pelota zaietara errez jartzen dira. Ondorio bezala atera genezakena, behintzat, txapelketa honen amaierarako hori da, ezta? Trinketetik etorri zaizkigun neskak normalen teknikamente gehiago diela. Bai, egia esan nik ere bauketor barrun ez zaizkiola emaitza onak atera, baina beste pelotari batzuk ere ikusi ditugu oso poliki jokatzen dutenak. Teknikoki agian rekurso doaitxu horiek ez ikusi arren, jokoaren normaltasunean asko jokatzen zutenak eta emaitzak ez dizkietela 35-34arekin galdu eta minduta eta azkenean horrek bakizu izatena, ez? Tanto bakarrik eragitzen du eta baten dinamika positiborantze eramaten du bezala, bestearena pixkat atxekabetuta eta geratze horrek eragin izan die pixkat. Eta lastima da, ze tanto bakar horrek dinamika desberdinak ikusi ahal izango dituzke. Eta hor aipatzekotan baditugu atzelari batzuk oso politiki ibili direnak eta aurrelari batzuk ere agian aurreneko jardunaldian izan genituen Nagore eta Naia izan ziren distiratsuenak eta gero kanpoan geratzea tokatu zaienak. Ane Agirre eta Ane Kerejeta ere bai, Gazteenak akaso, Ane Kerejeta behintzat bai. Eta teknikoki polita. Ezker eskubi, eta hori ere, Ane bera ere, azkeneko partidetan hasia pixkat
soltatzen. Eta Agirreke baita, Agirreke eskuin oso luzea du eta zartako ederrak ematen dizkio. Eta joku tekniko horri aurre egiteko abiadura estra hori emateko gaitasuna duela ere irakutsi zuen. Bestaldetik ere, Uxue Olano aipatu gabe utzi. Uxue jokalari desberdin ezkertiarra. Txapelketako azkar bakarra. Bere pelotak ikustea beti izan da gozagarri, ni bezalako ezker batentzat behintzet. Asko gozatzen da pelotari, baina, hori, 35-34 hori, horrek eragin nintzion, eta, asko eman zezakeen bikoa ziren, baina emaitza txar batek alentzatu zituzten, bigarren partian ez ziren oso sartu, eta azkenean txapelketa bea ere komplikatu bizitzaien. Eta beste falta bat. Lehen indun luze bikoitz horrek, eragin indio sakean konfiantzan, eta hoen hankageldi nahi da, sakeari post, eta gero, hankageldian dena movimendu guztiez badezu bikain egiten, azkenen enpalea txarra baldin bada, motz gelditzeko aukera dare. Eta nagusi. Ematen du Arok eta Iratek asmatu dutela nola jokatu biko gorriari eta gerturatzen ari da gutxinaka. Gutxinaka da badatu. Lana, hemen ez da hogei gorriak aurretik. Bai da egia, Leire Galdosen joari aurre egina diotela, neurri hartu, eta orain beste partidat ikusten ari garela. Beste utxarte bat, gorriek eskatua, Leire ez da eroso sentitzen, eta lehenengoan eskatu dugu. Hasi zaigu berrez jokua. Bide batez azken orduko mezua iritsi zaiguna. Olaberriko pilotalekuan jokatu beharreko elite txapelketa Zumarragako Beloki pilotalekura mugituko dute. Osotasun arazoak izaten ari baitira eta frontoia ez baita gara belgarri. Arroaren tantoa txapelketak antolatzearen
Bai, eragozpenak. Eragozpenak. Aroaren tantoa ala ere, ederra, Atzean asko komplikatu, pareta askorekin leireren emana kendu, eta gero txokoan ederki utzita hiltzera paretaren ingurura. Eta orain bai esango nizuke gerturatzen ari zezkiela. 7-9, urdinak atzetik, baina sake alde. Agian Aroak joko askoz berago jarri du eta Amaiaren bila dabil. Bai, baliteke ez, baliteke. Badakite tartetxoa horri izan lezaketela tanto egiteko, leire eroso eta indartsu. Azaldu behar izango beharko frontoira. Egia da, Hontan bezala kosta pare egiten bikaina, da. altura bikaina, pelota abiaduran goiti bere indar askorekin etortzen da, hori ustea zaila da eta zinen errexite ditun leire gauza hauek. Ere, txapelketa guztian ez da onelako mailan egon. Ez. Orain artean, bai da egia, ondo jokatu duela, maila ona erakutsi dugula. Baina partidaren ondarrean izan da gehiago. Intentzionarekin egindako jokaldia, baina Aroari marran egokitu zaio. Zortea ere lagun izaten da eta oraingo honetan ez du izan. Bueno, eta berriz ere, Aroaren joa. Bai, tanto ikaragarria, ondo eutxita, pelotatua. Tanto ederra jokatzen ari dira. Orain gauzak estutzen ari dira, bien artean. Eta irati berera, sakearekin ondo, paretara sartu eta beste tanto bat. Ja da bigarrena egiten duela partidan. Bai. Urrengo tantoetan sakeak erabaki horrak izango dira. Bai, asmatze baldin badu, beti dauka, abantaila hartzeko aukera. Baina, bueno, begira orain ze da indartsua jodion. Eta pelota aldaketa, estrategia garbi ditugu, ez? Pelota bajoarekin... Leire sakera. Ongi baztertua Leirek ere ez dio Aroari eskurako pelotarik uzten, Eta lan ona egiten Erresarekin, Amaia. Eukerako pelota ondo gurutzatu du, baino Iratik ere berriro ere defentsa lan ona eginez eta pelota asko barrua sartuz. Eutxi dio, etzen erraza. Esikitu egiten du, beste bajoa utzera eta orain ere indarra zaitiarren Amaiaren joak gainditu du. Amaia eroso ikusten dut. Amaia bere lan atxukun ateratzen du, erotu gabe, pelotak luzatu, defentsa lana egin. Badaki Leire dela bietan izarra eta berari lan zaio hori tokatzen zaio. Azkenean beraren bila juten direla eta beak lan hori ondo defenditu eta ateratzen du. Eta eskumindartxo horrekin aukera duenean ere ikusten du beak ere min asko egiteko gaitasuna duela eta orain bezala tartoa asko gortu. Beste pelotak kada eder bat eta Iratik berriro ere, baina ez oraingoan ezin izan dut. Ederki Amaia. Gustatzen ari zait bai, Amaiaren jarduna.
beti ere izarren ondoan egotea zaila izaten da, eta zure lana zailago izaten da, ez? Pelotakada gutxiago, inprezisioaren bat ere beti ere baldin badago ere tentsio gehiago sortzen zaizu, eta Amaiak bere jokoa eta bere notasuna erakusten du hor, jokaldi onak eginez. Ara, orain. Zer egitea juntzeko leire. Bipareteko botatzea gunda. Bai, garbi botatzea gundik. Lotxagabe. Bueno, Zalantzik ez egiten. Hori da bere jokua. Estrategia hona da hori baita ere. Azkenen aroa bostean erdian baldin badauka partida komplikatzeko arriskoa dute. Eta badaki biak ere hori ekine baldin badu aroa ekuaziotik kentzea ere garrantzitsua dela. Eta hori ere ezkerrerantz bota ordez denak, baten bat ere eskubirantz biparetarekin ozeakin ateratzeko aukera badu, asko egiteko aukera dula. Oain ikusten den bezala, erritmoa sartzeko aukera ematen badide bestela aroari. Eta ederra, pelotazoa. Eskin hortan beste gatz baten. Bai. Eta pentsa, iratik jauzi eginez, behatziterdian jo du pelota eta hala ere iaia buruz gain pasadu. Kapaloarekin ere baituzte arazo batzuk, pelota askatzeko garaian eta begira, hor batzuk erabiltzen dute teknika hori ez, begia, Bueno, momentuz izango dugu, kosta egiten zaiela pixkat... Bai, baina behatzak ikustezu nola iratik behatzak pixkat zeite ditun. Guztitzen dituen azkenen irristakorra xogo eukitzeko eta Zortziterretik jokatzea zaila da. Batez ere alternatibak topatzea zaila bihurtzen delako. Ea sake honetan zer egiten digun. Ziurtatzera joan da sakea. Epa, pelota komplikatua. Txosta jodio. Txostan jotzen duen horiek bote eskaxe egiten dute eta errebesez sartzen zeanen oraindik ere zailago bihurtzen da pelotakada hori. Eskutxez egin ezkero, beti daukazu gorputza gehiago luzatzea, baina bi eskuen behar horrek eragin egiten dio negatiboki. Pelota motela dela nabari da. Leireren eskuetan ezik, Leireren eskuetan gaur pelotakada guztiak. Aroak motza jokatu behar luke. Nire ustez angulo gehiago bilatu eta bi paretak egin eta bizkat agresiboago jokatu beharko lioke Amaiari aukeraren bat nahi badu. Oraingoan utxarte eskatu dute, baina ez gara joango goazen pixkate jokua analizatzea. Esan nahi nizuna pelota motelago ateratzen du Aroak. Bai. Baina astindu egiten dio. Bai, horregatik. Pelota motel hori da bat astindu, baina bigarren naia jokaldi egiteko. Bate jokoan sartu behar deulako eta bizkate sensazioak hartzeko. Baina bigarren pelotakadatik, angulak bilatu, mugimendu bilatu, zabalera egin, txokora, desplazamentuak esegitu aurkariei, danarekin jokatzea jomarko litzeke. Nire ustez behintzen. Apuran min gehiago egin, ez da? Bai. Eta bilatu bizka bat hor nahastea. Bueno, azkenean hori esan egiten da, baina konfiantza hartu behar da momentu hori ere behar duzu eta horrek ere askotan pelotakatzun beharra izaten du. Eta atzetik bazoaz eta galtzen zoazenen, koste egiten da, ez? Doako akats horiek egitea. Beti ere saiatzen zea, jokua gogortu, aber sensazioa topatzen dituzun eta ze egiten duzun, ez? Zure alternatiba berez gertatzen den. 27-22? Azkeneko tantoetan sartua gera, nola ikusten duzu partida? Momentuz gorri? Bai, nire ustez Leirek markatu du hasieratik amaierar arte
jokoaren eta tantoen ibilbidea, eta besteak ondo ibili diren arren, momentuz ez diote asmatu leire desoreka hori sortzea eta zeitea. Utxarte horrekin bai sortu diotela pixka bat deserosotasun hori eta eko ditu zalantzatxo horiek, baina berriro buelta eman dionean, pelotakada dizdiratxo horiekin ez egiten du. Utxarte honek ere zalantzak. Sakean bat ipat zalantzak, hirugarren motz egiten duena. Bai, ala dirudi bai, Utxarteek bere sakei eragiten dila gehien bat. Bueno, eta horrekin ere jokatzen ikasi behar da. Ez, azkenean hortarako egingo zuten. Aldiz oso eroso, baina sakean ere asmatu behar baita. Horrein tentsioa nabaritzen da sakean baita ere. Eta guztu ona izan sake horrek ere, ekarri du bere saritxoa eta zalantzak eragin dizkio. Eta zalantzak geroz eta nabarmenagoak ikusten zaizkio biko gorriari. Azkenean pelota astintzeko bildurra sartze baldin bazaigu, besteek aurrera hartuko dute eta pelotak esaten den bezala batzutan erre egiten duela, hemen ere ala gertatzen da. Ondo. Bakiak hartzo gai garaia, eta nortasun pixkat erakustekoa. Begira iratire. Tantora gerturatu dira urdinak, eta hemen ja... Apa, mucho! Ai, lastima. Hemen ja jokutik alde egiteak ez du balio. Ez, eta tamalez, pelota baju horrekin, azkenean beraien kalte geratu zaien pelota motel horrek. Aukera hona zen, azpitik ibiltzeko pelota hori, baino bestentzako kalte dena, zuretzako ere kalte bihurtu diteke, eta oingo nola gertatu zaio iratiri. Aiba! Oso ondo Amaiak, defentsa edarra gutxi du. Taroak erreboteran, Zatuko diguzu, Ezinan. Markatuko didazue, ez dizut eskaini irudia, Amaiak pelota zail bat altxatu du lurretik. Bai. Baina Aroak ongi bukatu du errebotean. Aroak aukerako ikusi eta erreboteran zuzenean. Beste sake egoki bat. Eta hor ari da bine egiten, Aroa, ezkerrean hor bostingurura, bien arteko zalantzak sortzen dira, zein pelota den ikusteko. Eta hortik urrengo pelotakada luze egiten baldin badu, hor abantaiak lortzen ditu. Begira zer oraingoan. Hori bai, motzago jokatu behar du. Gutxua era altura hortan. Akaso pixka bat gehiago, beti ez du arriskatu beharrik. Mena tira ez, boster dira seira jokatzen badio zure ireri. Bai. Eroso sentitzen da Hartzuarra. Bira gerturatu zizkigu. Eta sake motel horrek berriro ere etekin eman dio iratiri. Ez dira ondo ulertu oraingoan, gorriak. Eta oraingoan bai gerturatu direla. Pelota bajua da eta tanto bakarrera. Momentu erabaki horrean. Kolorez aldatzen nahi da partida, Nik oraindik baditut nire zalantzak. Oraindik iruditzen zait Oiartzunarrak baduela zer esateko hori partidan. Naiz eta, bai den egia, urdinak partidan sartu direla eta, jokoaren parte direla, ez dutela emore eman. Eta garbi dago saiatuko direla, hemendik amaiera arte partida bera ganatzen. Eta agian bi peloten artean dagoen desberdintasuna bate botetxua da eta beste osoa azpitik ibiltzen dena. Hortara moldatzeko zailtasunak dituzte gorriek eta orain berriro ere botetxoarekin ekin diote eta botetxoarekin urdinak ere eroso ikusten ditu dela esango dizuke. Naiz eta nire ustez Amaia Zubeltzen jokorako askoz hobea den pelota hau. Bai. Pelota honekin Amaiak dizdira ateratzen du eta ikusten zaio eskubi indartxo hori zerbaitetarako erabiltzea
Eta eroso Hola, ez jokaldeakin da deniteko. Eta joku honetako gauzekin garrantzitsuena bikotea osatzea. Hori nik uste dut Leirek ere badakiela. Komeni zaio ez bakarrik bera jokatzea, baizik eta Amaia eroso izatea, jokoan parte hartzea eta Amaiak ere astintzea orain jarri duen bezala, pelota errebotean jarriz. Aroak du hor alternatiba hartu beharra eta pelota gehiago astindu beharra eta Leirea atzeratzen saiatzeko. Edo Amaiaren akatsa bat, kasu. Eta askotan Aroari ere igual pelota komeni zaion arren, gorri baju etzaien ez komeni, pelota baju etatzen dute, ez zure jokurako, beraien kalterako. Aurkarien kalterako. Azken bi sakeak, oraingoan txapa. Azken bi sakeak nahiko larri iratik. Bai, baina denak lauti pasadia. Hori bai egia. Bai. Eta baztertu. Luze atzatzera de... Hasierako sendotasun hori ere pixka bat jaitsi dela. Aroa gor jarraitzen du, gerrarako gogokin. Eta gora. Zalantza dira Leireren buruan. Bederatzita herritik jokatzea ez da erreza. Baina baita ere, jotako pelota. Bai, Aroaren meritu dioik. Aroa ondo ari da eta Aroak bere txiki taka ari da. Eta pelota ez dutela aldatu nabaritu da oraingoan. Laua pasatzeko arrazoak izan eta orain errebotera iaia zuzenean. Ikararrizko sakin du. Eta ontzat eman dute epaileek. Zalantzazkoa ziren esake hori, baina... Leirek protestatu duela. Bai. Baina tira, epaileak eskurik altxatu ez zion garaien berak erabaki du tanto amaitzea. Bai. Eta orain rolen aldaketa badugu, badirudi pelota bajua altua bajua joko horretan sartu direla, guain erabat baju ezen hori kendu dute, baina beste biekin ari dira. Oso altua zena eta besteak, gorriak betiko pelotarekin bihar dute. Eta... Dena hau zen nion, Aroari eskatzen genion. Pelota luzatzea. Pelota luzatu, aurrera pauso bat eman eta... Aroaren eskubia arriskutsua dela dena dakigu, ezkerrarekin ere zortziterrira botatzen du, pentsatu eskubiarekin ama ikuste bat emadu pelota. Zalantzi gabe, luzatu atzeratu eta errebotetik lan zailak Leirerentzat. Gurutzatzea behar berrezkoa du. Pelota, gorrien pelotarekin jarraitzea erabaki dute, Aroak eta Iratik. Ikusiko dugu. Esan dugu, lehenago Aroari komeni zaiola pelota hau. Aroak egintzeko azkarri agian jokaldirako. Orain bai egin duela. Eta etekin atera dira. Eta berriz ere batera gerturatu diren honetan, gorrien utxartea. Azken txampan sartua gaude. Partidu sufritxo tokatzen egidek, Bai. Gauza hona da hori. Txapelketa berdindua joan dela seinale. Bai. Utxarte txiki bat egingo dugu eta laster gatoz.
Hor dugu, eta berdinketa lortu dute. Idazue, noiz tiguaz, barkatuko idazue, frontoiko audiorik jarri gara neukan. Eskerra gintza partia komentatzen gabiltzen. Bai, zikira, bueno, ez dakit hori ona otxarra dan. Gure komentario gine ez dakit. Asmatzen egin ginen, ez da. Eta Amaia ze hausart, bi boterantz, ze hausarri erakutsi den Amaia, nortasun ikaragarria du, neskonek. Azkenean, pilotaka gutxi eta lan zikin eta ilun asko egin da gero, bere une hartu eta partidu batean baino gehiagotan nortasun hori erakutsi du bukera arte. Gainera, hoen pentsatzen, akaso lehen tantoetan musika ere egon izango zen. Akaso musika amaitu da, zetasuneko... Eta orain gauzak larri, urdientzat gauzak larri, 34-32. Hainbeste sufritu du ondoren, bi tantu azkar erori abesten gorrien aldera eta azken tantu ikustera bat. Orain honetan Arabak eta Iratik aurriteko aukera duten. Sakando gurutzatuta, Leirek. Pelota eta tanto. Iratik errostu bikain egin du, txokoan. Esango nizuke, gaina Leirek eta Amaiak bi 34nako bizi zen dituztela txapelketa honetan, bat aldeko izan zuten eta bigarrena aurka. Agian 34nakora iritsi aurretik amaitza zaila jaso. Itxatzera haririko dira, baina Arabak ere, bere aukeratxoa eta oso ondo bukatu du. Berdinketa. Eta orain zer? Iraki izadiken alde, bertaratutakoen txalo zaparrara, eta ea tentsioa zeinek kudeatzen den hobekien. Eta behintzat, luze izan da. Horrek oraindik ere tentsio gehiago jarri du. Sake hona zen, beretan, baino marraren gainera jontzaigu eta bigarren sakeren bila. Kale dole. Sake hona. Errestoa eskuko pelota. Horrek du, Amaiak eman dio, gurutzatu du, Irati eskatzeko aukera du, Amaiak du aukerakoa. Atzeratu du, baina gurutzatu zera bat, eta Arabak ederki atzeratu du. Ordu aukerako pelota, baina ez du asmatu berdin ere. Pentsio ikusten da, ezkerrarekin lana eginez. Aukerakoa. Bikain behatzitik eta ezin. Ederra, tantoa, eta ederra. Leir eta Amaiaren garaipena. Aroa eta Irati ere, bikain. Bai. Akiparte partida zera eskatzen zuen. Bai. Jokon sartu dira. Erakutsi dute maila dutela. Eta hortxe izan dute, bai. Finala, Garbine López, Amaia Zostagarrena, eta Leire Galdos eta Amaia Zubeltu izango ditugu. Horrengo larun batean, 12 aurrera. Ondo segi.